por escribir. Baiko liburuan da, zabalik usta irakurri. Kondaira bat da, guztiona dena, denik bikainena, denen artean, entzutu eta ikasi kondaira gorena. Kondairari zederrena. Noeren kutxarena. Aspaldian jende asko eta asko bizitzen lurrean. Jendea oso berekoia zen, ez zuten elkarrenganako maitasunik. Beren burua zaturatzen ziren soilik besteak ahaztu. Nirea da! Baizera! Bartu! Jainkoa oso goiren zegoen, guztiek ahaztu baitzituztenaren agindua. Noek eta bere familiak izanetik. Noek eta bere familiak oso gogor egiten zuten lan, eta jainkoak esandakoari jarraitzen zioten. Oso ondo, nahikoa dugu gaurkoz, bihar amaituko duzuela nazemeok. Baina eta, ia lortu duguta, alegin txiki bat nahikoa izango da. Jainkoak badaki zein gogor egiten duzun lan Jafet, eta nik ere badaki. Baina jainkoak gu indartzu egotea nahi du, berak agindutako lana egin dezagun. Arrazi duzu berriz ere aita. Zu munduko gizonik jakintzuena izango zara ziur aski. Ni ez horixe. Baliteke munduko gizoni zorion zuena izatea, baina jakintzuena ez uste du. Nahikoa hitz egin dugu, hobe dugu bizkor ibili. Zuen amak janari gozoa prestatu du afaltzeko. Tira, guazen ostu baino lehen. Baina... Oh! Noe eta bere familiak bizitza latza zeramaten, baina elkar maite zuten eta beti zeukaten zerjan. Noek ez zuen sekula azten jainkoari eskertu behar zizkiola gauzaile guztiak. Mili esker jauna, niri eta nire familiari eman diguzun guztiak. Mili esker gure lan emankorretan gogor lan egiteko indarra eman diguzulako, eta gure eguneroko janaria ez zaigulako falta. Amen. Amen. Zer da hori? Bizitariak ditugula esango nuke. Tira, gozeak egongo zarete. Maitea, ekarriko aldidazu haragik izatu pixkat eta ezut puska bat. Gure adiskide hauek janari premien daudela esango nuke. Jainkoaren izaki guztiak dira garrantzitsuak. Hori, onde gizuela. Ez dago afario bat bezalakorik ez da ala? Gizon hona zara, Noe. Gehiago? Gau batean, afaldu ondoren, Noeri musu eman eta ohera joan ziren guztiak. Baina Noe etzen betiko garaian joan ohera. Sentipen berezi bat nabarizuen. Logurak zaude maitea, zergatik etzoaz ohera. Balzatoz. Geroxeago, nienago nekatuta. Kanpora irten eta izarrei begira geratuko naiz. Noe etxetik irten zen aizen fresko pixkat hartzera. Adiratzi ezin zuen zerbait nabari zuen barruan. Jainkoa zen kanpora irtetzera gonbidatu zuena. Oh, baina zer da hau? Noe? Jainkoa, zu altzara. Bai, Noe, ni nauzu. Entzun arretaz esan behar dizkizudan gauza garrantzitsuak. Noe, jendeak ez du beharaina elkar maite. Beraz, lurra uholde batez estalita berriz utxetik astea erabaki du.
Berri beldurgarria da hori. Ez kezkatu, Noe. Bere bihotz barruan ni nauen gizon bakarra zarelako esaten dizut dauzuri. Zu eta zure familia hautatu zaituztet lan horretan lagun diezadazuen. Entzun arretaz, ontzi handi bat eraiki behar duzu. Lan asko egin beharra dago. Semei laguntza eskatu beharko diet. Ez natu, proiektu handi batean lagundu behar didazue. Bai, benetan ari naiz. Ontzi handi bat. Ondo, egizue barre lasai. Ikusiko duzue. Hementxe, zabaldi honetan eraikiko dugu. Egizu erretxina zurez. Eunda berrogeita 10 metro luze, 25 metro eta erdi zabal, eta 15 metro eta erdi gora. Ez beherago! Gorago! Hori da! Tarteak bikez bete. Eta barruan eraiki goiko, erdiko eta beheko solairuak. Goiko solairuaren beheko aldean ireki izazu leioak. Kaixo! Eta azkenik, alboan atea jarriko diozu. Lurreko animaliarik handienak ere sartzeko bezain handia. Kontuz! Ai! Ondoren, lurreko animali mota bakoitzetik bikote bat, arra eta emea sartuko duzu. Eta bakoitza ontziko leku seguru batean ipiniko duzu. Noek eta bere familiak gogotik egin zuten lan. Aita, amaitu dugu! Hori!
semeos. Non dago uholdea datorrela esaten duen agure hori? Zuan zara erobabo hori. Nire aita ez da baboa. Baboak bakarrik egin dezake halako ontzipuska eremu honen erdian. Begiradatxoa emango diogu. Burutik jota zaude zalantzarik gabe. Zuet zaude ez burutik sano. Hobe duzu esango dizudanari jaramon egitea. Jainkoak esan didanez uholde beldurgarria dator lurrera. Lan handia egin behar dugu eta denbora laburrean. Aita, Zer datorren jakin behar dute. zeote da inoiz etoreko esten uholdea agian? Tira, guazen hemendik, hobe izango da gizonero hau bakarrik ustea. Mila esker laguntzeagatik. Adiskide berriak egin ditugula dirudi, ezta? Hauek izango dira lehen bidaiariak. Orain gainerako animali bikote guztiak nola aurki ditzakegun pentsatzen hasi behar dugu. Zaude isilik ez diozu pentsatzen uzten. Aita, begira! Miraria da! Bai, miraria izan zen. Jainkoak gauza ederra egin zuen. Animali mota bakoitzeko bikote bana gidatu zuen ontziraino. Eta zintzo baino zintzoago moldatzen ziren. Arkumeak lehoien alboan izaten ziren. Tigreak? Ñuak? Non dira zebrak? Jainkoak babestuko gaitu. Tira, dena prest, hemen dira guztiak. Eta orain zer egingo dugu? Euri azteko zain egon. Ez dirudi luzaroan zain egon beharko dugunik. Begira! Bapatean odeiak agertzen hasi ziren eta haize-hotza etorri zen. Noe, iritsi da zure familia eta animalia kontzibarruan sartzeko unea. Berehala hasiko du euria. Goazen! Zuekan, eta zuek hemen. Denak aldaude! Denak, aita! Prest, atea itxiko! Lasai, ez kezkatu lasai. Jainkoak guztia babestuko gaitu. Euriak lur guztia estali zuen. Mendigailurrik garaienak ere uraren azpian desagertu ziren.
zituen animaliak eta jendea izan ezik, etzen ezer geratu lurrazalean. Bidaia luzean, Noek eta bere familiak animaliekin harreman handia izan zuten, eta guztiak adiskide min bihurtu ziren. Horma batzeak, tahan mandoak, dantziak dantzan korrikan, aldra honekin zenbat atsegin, azez gure ikusmin. Bagatoz dienak, baita jirafa, lepo luzen zenpe berezia, azuzapa, zakangura, aparteko jauzigila. Horra zoologiko aparta, itxasoan binan, elefantekin ta inurriekin, lagunak gara zoologikoan. Ontzuriak zu, Abeiak mutatzakuna zaunkatzanaka, Kinpantzeak, danpanauak, kantari dabiltza batera. Horra zoologiko aparta, itxasoan binan, elefantekin ta inurriekin, lagunak gara zoologikoan, lagunak zoologikoan. Egunak joan ahala, Noe eurian noiz atertuko zain zegoen, baina ez zuen atertzen. Ez zuela inoiz atertuko zirudien gainera. Hilabete eta astebetez egin zuen euria. Berrogei egun eta berrogei gau euritan eman ondoren azkenean atertu zuen. Noe pozaren pozez familia osoa ditu zuen bilerara. Ez usteko bikain baten berri eman behar dizuet guztioi. Ez du, euririkari. Zer? Hori zoragarria da. Haupa, Ezin dut sinistu ere egin. Noiz irtengo gara, Noe. Tira, bara guztia ondo badoa... Zera, lurra lehortzen hasteko beste... 6 hilabete beharko dira. Berri hura entzuteak ez zituen asko postu ontzikoak. Izan ere, naiz eta elkar maitatu, aspertuta zuden ontzi hartan hainbeste denbora eman da gero. Baina pazientzia handiz itxaron zuten. Hilabete mordoa itaro zen. Eta, ze ikusi duzu? Betiko gauza dela, itxasoa besterik ez. Ez gara ontzi honetatik sekula irtengo. Nola jakingo dugu lurra lehortu ote den. Nola jakingo dugu itxasertza bertan dagoen. Hau etxipeta. Ze ari zarete esaten ordea.
Ontzia eraikitzen lagundu zidaten gizon berberak altzarete zuek? Ez algaitu altzuak orain artean babestu? Jakina, aita zuzen dago, saia gaitezen lur lehorrik ote den aurkitzen. Noeri eskaera hark zer pentsatua eman zion, azkenean ideia bat bururatu zitzaion. Beleetako bat hartu zuen eta ontziko leio batera hurbildu zuen. Gero joaten utzi zion. Beleak lurra aukitzen bazuen, bertatik zerbait ekarriko zuela pentsatu zuen. Baina belea itzuli zenean, ez zuen ezertxo ere ekarri. Beraz, usoa bidaltzea erabaki zuen. Zorte on. Segi. Baina usoa ere ezer ekarri gabe itzuli zen. Noek batzekien ordea Jainkoak ez zuela alde batera utziko. Beste 7 egun itxaron eta berriro bidali zuen usoa ontzitik. Begira! Begira, aita! Han! Usoa da? Egia! Badator! Handi gutxira itzuli zen usoa. Olibondo adartxo moztu berria zuen mokoa. Aita, oso berri ona da hori. Lehorretik oso hurbil gaudela esan nahi du. Bai, seme, Jainkoagan sinesten baduzu, gu guztiok salbatuko gaitu. Zu zara gure salbatzailea. Azkenean, ontzia mendi handi baten gailurrean lehorreratu zen. Irteteko arriskua desagertu zenean, Jainkoak berriz ere hitz egin zion Noeri. Noe, zu eta zure familia eta animaliak irten zaitezkete orain. Lurra lehortu da. Irten mundura. Seme alabak izan eta emaiezu nire berri. Jakizue ez dudala beste uholderik bidaliko lurrera. Euria egin ondoren, opari bat utziko dizuet zeruan. Nik emandako hitza gogoraraziko dizuen zerbait. Noe eta bere familiak eskerrak eman zizkioten Jainkoari eurengatik egin zuenagatik. Noeren semeek Jainkoa asko maite izan zuten eta haiek ere seme alaba asko izan zuten.